Eta nahi duzunean. Oso ondo. Bale. Beti fiatza zara teknikarekin, Bai. Minutu batzuk lehenago zena. Behin probatuta. Gehiagokin ere erabiltzen zuen? Ez, Sistemarik? Ez. Jitsi bai, Jitxikin bai. Bai, hori bai. Hor da, oso ondo. Telefonoa baina hobeto dijo, soinu gata. Bai, asko hobeto, bai. Bai. Oso ondo. Venga. Bale, seitxungoaz. Zango garen, ibinedoan, zu Goizerokaren lehenengo orduan jarraitzen dugu, goizeko 10:40 minutu ditugu, eta sustatuko lagunak prest ditugu. Luischo Fernandez, hortxe irratian eta Twitch bidez kanalean ere. Sustaturen Twitch kanalean, bai, segure irratian, zuzenean egoteaz gain. Hemen ere zuzenean. Egunon, Luischo? Egunon, bai. Zer moduz? Hementxe, presidentea daukagun edo, Madrilen. A ber. Bueno. Jada hasita, ez da, okerrez banago? Bai, ematen du argi dagoela. Misterio askorik ere ez omen da. A ber, ze suspensea pelikula bat ematen du, Luischo? Bueno, esateagatik kontu bat, eta da, orain ikusi dut, Aitor Esteban EAJ-ko ordezkarian zegoen, eta EAJ-ak atera duen akordioan 100 milioi euro 4 urtean euskararen digitalizaziorako. Ez du gehiago esplikatzen, bi lerrotan horrela dago azalduta akordioan, eta bego, okerrerako ez, eta bueno, guk tratatzen duen gai honen buruzkoa dela, hortxe doa, inoren propaganda politikorik egin gabe, baina, bueno, akordioan dagoela, eta aurrera egingo duela akordio horren ondoren, investidurak, hola ematen dut. Ikusiko dugu betetzen dan. Hori da, bueno, hoxe, aipatuta ere, jakinda... Bai, improvisatutako ohar politikoa, begira. Ez dugu horretaz idatzi sustatu, baina beste gauza batzuk bai, eta horretaz hartuko. Hori da. Euskara eta teknologia lantzen duzu sustatu.eusen, eta horren inguruan hitz egingo dugu gaurkoan ere. Nondik hasiko gara gaurkoan? Ruper detektatzeko makinarekin, adibidez. Ez da nobedade bat, 10 urte bete ditu. Eta nire lankide, gure enpresako lankide batek, Mikel Argategik sortu zuen, orain dela 10 urte, esanez EITB musika kanala ukitzen genuen lanean, lantokian askotan, eta Ruper Ordorika etengabe zegoela. Kexarik ez, fan handiak ere baditu bulegoan oinatiarrak, eta etengabe da, egunero 5 pasei bider tokatzen da, eta hori komentatzen, eta ikusiko dugu. Eta nola EITB musika dan programatutako zerbait ez da esatariekin, eta bueno, tarteka egoten dira beste programa, bueno, egoten zian olako tarte kultural batzuk eta hola, baina nola programatutako playlist luze bat, batean, haren kodea interneten aurkitu, eta orduan idatzi zuen Ruper detektorea. Eta erakutsiko dizuet, jungo naiz artikulura, eta, bueno, hemen artikuluan esplikatzen dugu, eta ikusi ezagun gaurko egunero funtzionatzen baitu, gaurko Ruper detektoreak, onartzen dut hemen, bitxoin pixkat esaten digu Ruper detektorea, badator, bueno, goizean goize on dira, eta ordu bat erdietan Alberto Cairoren bisita tokatuko da. EITB musika izan zen, orain dela 10 urte, baina orain internet bidezko, EITB musika guinetan ere badago, internet bidezko beste kanal bat ere dago, EITB Euskal Kantak. EITB musikan danetari dago pixkat, baina hor ere gorten da, eta orduan, EITB Euskal Kantetan, ordu bat erdietan Alberto Cairoren bisita izango dugu, garrastasuna, egia da, intzena, gaueko 10etan zaindu maite duzun hori,
eta ia gauerdian ostatuko neskatxaren koplak. Bueno, hauxe da guztia. Bihar Vale. ere funtzionatuko du, baina entzun nahi baldin baduzu zaindu maite duzun hori, Ba, badakizu noiz den gaueko 10etan EITB musikan. azerikian. Eta erakusteagatik beste Mikel Arrati gau gogoratu zidan gero lagunak, badaukat Doraemon detektorea ere bai. Ah, Eta ikusi dezagun osea, Doraemon. aldaketa Ruper Ordorikatik Doraemonera. Bai, kasu honetan ETB 3. Ados. Baina zerrenda ari gara erakusten, eta ikusten duzu anaitze, Rupert EITB musikan baino Doraemon gehiago dagoela Bai, bai. ETB 3, bakoitza bere 20 minutuak edo, ez bat irauten dute, bueno, ordula ordentxoa, Bai, bai, bai. 20 minutu. Nobitare, gaur tokatzen, bueno, ia pasatu dira kapitulo batzuk, Bai. eta Ordu batek laurden gutxitan. biografien bombilla tokatzen da 12 eta 20an, Bai, bai. gero, Shizukaren elefante trompa, irtengo da, Doraemon aterako du, Shizukaren elefante trompa, aterako du, paparretik, Ai, eta ama. Nobitak nahaztuko du, gaizkira biliko du, baina erruan noski, ez da Nobitarena, nire ustez, errua da Doraemonena, beti atatze izkiolako. Beste saiorako emango du hori, Luis Jo? Doraemon eta Nobitaren analisi penaloat, ez? Zeinen errua da gertatzen dira desastre. Bueno, nik dugarik ez dakat Doraemonena dela. Nobitari tentaldea jartzen du Nobita beti atatze izkio gauzak, eta hoxe. Bueno, izten dut lehioa, Bai. eta, bueno, pues hauxe da. Egia esan, Doraemon detektorea, ikusteko zerutan da Doraemon, pizten duzu eta behiru eta agertuko da. Espada orain, ordu erdi barru, hor da. Seguro nahi izango dela, bai. Eta, baina, bueno, munduko marraziz bizitun etxarrenak ez dira, bikoizketa bikainarekin, nire ustez, gainera, euskaratu, takik gaur egunean euskaratzen ari garen nazioarteko animazioa duela 20 urte bezain beste, segurazki ez. Ez. Baina, bueno, pues, hauek eternoak dira, behintzat. Doraemon eta Dragoi Bola eta ume eta gaztetxoentzat, hori da. Bueno, detektore bat, Ruper detektore, baina Doraemonena ere, martxan, eta egunero ikusgai. Bai, ala da. Estekak hor daude artikulu batean, inok ordean nahi baitu. Eta, bueno, hauxe, albiste hau zerekin lotuko dugu, Luistxo? Bueno, pues beste zerbaitekin. Ados. Ricardo Arregi kasteritza sariak, honetaz urtero jarduten dugu, eta jardungo dugu pare bat aste barru edo uste dut, azaroa amaieran dira aurtengoak, 35. ediziokoak ematekoak. Baina finalistak jakinarazi dituzte, eta bildu ditugu, eta estekekin jarri, non bisitatu bat eta bestea, eta gauza bat, azpimarratzeko, eta da, bueno, bi kategoria daude, eta gero aparte, ohorezko sari bat ere badago, kasu honetan izango dana, Menane Oxandabaratz irulegi erratiko sortzaile eta zatariarentzat, baina bi kategoria diala kazetaritza eta komunikazioa, 4 finalista bakoitzean, eta orduan, 8 izen horietatik kontua da 5 podcastak direla. Eta, bueno, pues... Nora bideratzen ari gara, Luistxo? Bueno, pues ez dakit. Kejaren bat irakurri dute, nola liteke. Hau da... Eske hor ere badago, ez? Kazetaritza eta komunikazioa honetara bihurtzen ari gara. Bueno, produktua txarrak ez dira, zerrendatuta ikusi dituanak, eta esango dugu. Kazetaritza sarietan, bideak podcasta, hau naiz irratiak ekoitzi du, eta da bidasoako mugaldeko migranteen pasatu, ez pasatu, arrisku hoiek, jentea ito da, bakigu, laguntza sare bat ere badago, bideak, ez da produktu txar bat. Berria egunkariak baduk beste podcast bat, Kinka izenekoa, enfokatuta aldaketa klimatikoaren kontuan, eta, bueno, orduan,
podcast batzuk dira eduki kazetaritzako daukatenak, Bai. konparatuko dugu beste gero komunikazioan beste zerbaitekoak direlako podcastak. Ez dago podcast kategoria bat, baizik eta kazetaritza eta komunikazioa esan dugu bezala. Eta bueno, baina esango ditugu beste kazetaritzako beste bi produktuak ez dira podcastak. Bata da Geuria aldizkari, hau da Ego Uribekoa, Basauri Galdakao inguru horretakoa, zelan sentitzen zara elkarrizketa pertsonal batzuk, herritar demagun anonimo edo arruntekin eta egindakoak, sorta interesgarri bat, online konsultatu daitezke, webgunean ere bai, eta baita ere dantzan.eus webguneak Xabier Ritzaina dantzari eta bidaiariak Mexiko aldean aurten egin dituen reportaia grafiko batzuk, grafiko eta testuzkoak azalduz hemengo korpusa eta hango inauteria eta, oso artikulo ikusgarria batez ere, Mexikoko kultura indigenekin lotuta, baina baita ere loturak egiten, ohitura hauek, inauteriko ohitura eta ze hauek loturak Euskal Herriarekin, eta, pieza interesgarriak lauak. Eta komunikazio sarietan, berriro ere podcastetara joaten, Lore Ostoak, EITB ekoitzitakoa, dala Ekain Perez kazetariak egindako musika elkarrizketak. Elkarrizketak igual kazetaritzan ere joan ziteken, ez dakit. Gero beste podcast bi ere EITB-renak, kasu, behintzat EITB-ren komunitatuan daudenak, ez dakit igual ekoizpena aldetik batak edo beste joan dian, hainbeste detalle ez dakit. Baina txapelketa nagusiaren arira, hau, klaro, iazko abenduan izan zen, baina sarien epean, 10. izeneko alako fikzio moduko batzuk egin zituzten. Nik uste aipatu genituela hemen ere. Bai, jardun genuen bertsolaritzaren inguruko ekimen komunikatibo desberdinak. Eta beste bat aurtengoa, Idoia Torregarai eta Mirari Martiarena humoregileak, eta esan dezagun, stand-up edo monologista bikoteak, monologoa ez, dialogoak dituztela, biak batera agertu dira, pare bat bira egin dituzte produktu pare batekin, eta arpa jotzen izeneko humorezko podcastare baukate, eta hortxe, eta, hau ere komunikazio proiektu moduan, hortxe. Eta gero azkenik, Kanalduden eta YouTubeen ikusi daiteken web produktu ez barkatu. Ikusentzunezko produktu, kasu honetan, bideo laburrak dira, Moak ET izeneko sorta bat. Orduan, hauxe, eta ikusiko dugu. Eta honekin lotuta, bestaldiste bat, ikusiko duzuena, ez dakitatzo atera genuen, edo eren egun, eta da, beste ekimen bat sortu dela, podcast gutxi ez, eta gehiago nahi ditugu. Edo, behintzat, EITB-ek berak, Ricardo Arritarren zerrendan 3 podcast dituela, EITB-ek eta Tabakalerak, Donostiako Kultura Zentroak, audiogile berriak izeneko ekimena jarri du martxan. Ados? Oraintxe da epea, detaile batzuk eta ematen ditugu guk, eta gero loturetara joan zaitezke oinarriak eta irakurtzea, eta koska da euskarazko soinu fikzioa. Orduan, ematen du soinu fikzioa podcast ulertu dezakegu, igual ez dakit, igual beste erabateko irratsaio batera bideratutako zerbait, baina 3 proiektu garatuko dira, aurkezten diren artean, eukiko dute tutoretza, laguntza tekniko, gidoian aldetik Erkaitzkano implikatuko da, eta gero hoiet 3 selekzioan daude bitartean laguntza jasoko dute, baina bat epaimaia gero bat ebatziko du garaile demagun, eta horregian garapen kompletu aukiko du. Produkzioa egingo dio EITB-ek, egile eskubideak erosiko dizkiete, eta ekoitziko den proiektu bat izango da datorren urtean, supongo. Mendikan abendura arte lehenengo fasea, eta gero garapena, eta gero bazera. Orduan, podcast faltan ez garala egongo. Ez.
Jartzen du, zuen albistan ere izena emateko epea urtarrilaren 8 arte izango dela, beraz. Hori da, nire urte betetze arte, fíjate. Bueno, apuntatuta, Luistxo. Horixe, audio Beti jai da, kontzesio eguna da, osea, ez da tokatuko irrati eguna. Bueno, baina gertuen tokatzen den ostegunean zorionduko. Akordatzen bazara, eskartuko izu. Audiogile berriak, horixe, Bai. euskaraz soinu fikzioa sustatzeko ekimena. Ez diote podcasta deitu, Luistxo, baina... Bueno, bai, igual gastatzen hasiko da hitza, ez dakit. Zer da podcast bat? Da irratsaio bat, enlatatuta demagun, eta gordeta, bueno, suposatzen dut badaudela segure irratiko podcastak ere bai, ez? Edo, ez? Bai, saio bereziak Saioak ditugu, bai. geratzen dira MP3 bezala Bai. zuen Bai, webgunean, bai, pues horixe da podcast bat. podcast bat. Goizeko magazin oso bat demagun, ez? Ez, hori da. Gure pusketa hau ere, bueno, ganora pixka batekin, bueno, gehiago da zuzeneko produkto bat, ere, enioke podcast izena jarriko kolaborazio honi, baina, bueno, pues beste batzuk igual moldatu daitezke. Bueno, Lucho, guain hori da moda esango dugu, guk ere podcast Modetako bat, eta beste bat aipatzearren, bueno, moda bat, aplikazioak euskeraz, eta hor, euskeraz asko iraunduen aplikazio batek, 7 urte beteta mendiak dela, eta berritu dela, hori ere argitaratu dugu, zenbaki batzuekin. Hau da, mendiak aplikazioa, bueno, ez da beste munduko ezer, da, zuk darabiltzun, poltsikoan, eta mendi batera igotzen bazara, Euskal Herrian, daukalako datu base bat, 3.000 mendikoa, hasieran gutxiago zian, baina, bueno, edozein tontor gituta dago gaur egunean, eta igotzen zarenean, GPS-aren bidez, ziurtatu dezakezu hemen naiz. Vale, ados. Simplea da, horixe da, norberaren igoeren katalogo bat egitea, hemen naiz, hemen berriro egon naiz, eta gainera norberak argazki eta holak argatze ditu, eta 7 urte hauetan 30.000 deskarga auki ditu aplikazioak, 125.000 igoera, alda pan gora, jarri barko denuke orain hemen soinu banda atzetik, eta argazkiak ere gehitu ditu jendeak, eta 110.000 argazki gehitu dira. Bueno. Eta gero hori beste erabiltzaileek ikusteko aukera izango dute, edo norberaren... Bai, da, irekian da. Partekatua, bale. Jute zara Erniora, eta ikusten duzu, igo diran azkenak, ez? Vale. Gure enpresak eginakoa da, sustatu egin, eta egunean behin egin duen kodezintez enpresak egina da, eta aitortzen dizut, ni enaiz erabiltzailea. Enaiz hain mendizalea, nire lema da mendira asfaltatzen dutenean, baina horrek esan nahi du, ez dezatela asfaltatu, hori da korolarioa, eta, baina, bueno, esitua dauka, untzaren abestian bezalakoan gara euskaldun gehiengoa, salbuespen arraro batzuk kenduta, eta posten gara mendiak aplikazioak badukalako bere merkatua, eta iropenare ikako edulako. Aberretxeko lanak indituzun, Luistxo, mezu bat jaso dugu gure zuzendarik idatzia. Zuzendaria fina da, gero, entzulea. Eta, baina, ikasi duzu nonda den mezuak, Luistxo? Ez, irakurri dazu. Igoerak pribatuan gordetzea ere badagoela, eta perfila pribatu moduan jarrita Instagramen modura. Fíjate, ni baino hobeto, ezagutzen du mendiak. Beti da, zuzendaria kontrolatzen ari zaigu, Bueno, zutaz fiatzen da, baina argi dago, hemen Luistxok zer esango duen, hanka noiz hartuko duen hor dagoela, zain gizona. Ez, gehigarri bada, informazioa. Eskarrik asko, mendiak aplikazioa azaltzegatik. Luistxo, hau izan da errepasoa, ezaki zerbait aztu zaigun zerbait gehiago daukezuen aipatzeko? Datorren astean kontu gehiago, segurazki. Oso ondo. Eskakizuna egin duzu, Luistxo, mentxe pixkat buelta emango dut, honekin agurtuko gara.
Aldapan gora, eskerrik asko, Luisxo, beste ostegun bat gurekin egotagatik eta aurrengora arte. Hurrengora arte. Ondo izan. Ederto, berriro ere, sartu bete dugu.